argi bat. Miatela betarako zutxar. Ama, nire zen dauzi? Ez nubatu. Zitxarra! Baina, hobekuntza gero prezkioko. Bakoitza bere kartak da basoituta, kartak endu haute, eta baso besten kanpainero irau. Probazteko 3, 2, Eta hemen ekipo grisa. Sara, horekin, ogia saltzen duen pertsona. Esa lokina. Ordularia. Ez. A ber, Alex, zurekin, berekin, zenba da, bat, gehi bat. Esan bi. Bos! Ez. Baina zuri matematika zereak akusizkizu. Manesek? A ber, zurekin, erekin. Erekin, trompa duen animalia. Esan elefantea. Bakit? Zer? Ni! Eneko! Ez. Zeba ez. A ber, Maia, zurekin, eserekin, sagarrondoaren fruitua. Esan sagarra. Sugarra murdi. Ez. Hori ez da fruitua. A ber, Aitor, zurekin, perekin, zein da programa honen izena. Pasa palabra. Esan. Pasta la cabra. Pasa palabra. A ber, Jokin, zurekin, azkeneko galdera, erekin, lepoko giarra. A ver, nire Aha, este nucleico me estoy
Que no la gano yo. Txeki, a ver, sentimo bat. Bai. ¿Cómo que sentimo bat? Hasta €1 kostatu zaitu negotxea. Zuto, bizianik ez dut esan.